Haren 1000 mezu bidali dizkizut. Erantzun behingoz. Hitz egin behar dugu. Jon, utzi pakean. Ametxik ez duena ez da oraindik bizi, eta zergatik ez bizi ametsa dena. Arazoak gainditzeko ez da regaterik, alabantzarik ez du behar argia duena. Ez gara soilik talde bat, haragia baino gehiago gara. Lauen geruta bost basa pizti, baina gorrotoak ez du zer eginik irabazi arte. Oztopo guztiei sartuko diet gola. Oztopo guztiei sartuko diet gola. Apa, zer moduz atzo? Ondo. Oso goiz joan ziren, diskotik. Ba, ez dakit, enuen ordua behiratu. Esan nahi dut ez ziala eman agurtzeko denborarik. Rene, itxoin da elkarrekin sartuko gara, Artura. Ez, beranduna klasera. Hau, Hau? Elkarrekin bazkalduko dugu, Ondo. baina bakarrik. Kepa, ez hasi berriro alaitzekin, Neskari ustela da, toksiko. Bale, obsesionatuta zaude. Ez obsesionatu ez nazkatuta nago. Sekula ez gara egoten bakarrik, ezin dugu gure planik egin. Orain bakarri gaude? Alaitz ez dago? Ea, zertaz hitz egingo dugu. Zer egingo dugu? Jo, hola, hotzean da bapatean, ez dakit. Ikusten? Hainbeste kexatuta? Pare bat aldiz bakarrik etorri da gurekin zinera. Beraz, ez dugu inolako megaplanik ere izorratu. Aspertuta nago. Irakurri liburu bat. Hezkuntza saieko iragarki bat ematen duzu. Tera mugikorra. Azkenean, pertsona normal bat azala hitz egiten duzu. Baina ezin dut. Bateriarik gabe geratu zait. Utziko zurea? Ez. Vale. Begira, ekain. Zergatik jarraitzen duten mutilek patioan jolasten eta guk ez? Zer? Txikitan sokasaltoan ibiltzen ginen. Goman eta harrapaketan. Bueno, ni enaiz sekula ibili horrelako zertan. Baina egia da, 11 urtetik aurrera neskok ez dugu jolasten. Eta jolastuko bagina? Zertan? Ez dakit. Ezkutaketan? Aizea. Zergatik etxoaz mutilekin jolastea? Oso barregarria. Zer, benetan nahi naiz? Zer uste duzu? Benaitzela usartzen? Ez dakit. Joan egingo naiz, Segi. Ezin du sinetxe. Kaixo, Apa. gauza bat galdetuko dizut eta baietz erantzun behar didazu. Bale? Ez? Olatz, tia. Zer? Zer nahi duzu? Gaur insomniarako sarrera doainik da. Broma da. Aber, badakit ez zaizkizula desfase roioko diskotekak gustatzen, baina gure martxan ibiliko gara. Ja. Ez da horregatik. Bakarrik. Bihar klasea dago. Goizitzuliko gara? Ikasi egin behar dudala, Nora. Bale. Orduan gero zure etxera joango naiz. Ikastera joango naiz. Zin egiten dizut. Ja.
Guaz etxapa sartu digun fisikakoak, ez? Beldurtuta zaude? Ni? Bai, ni berdin nago, ez dakit fisika gaindituko dudan. Ez da hori. Bueno, larritu aurpegia ikusi dizut eta horregatik. Jonengatik da. Tirabira bat izan dugu. Ja. Larria ez izatea espero dut. Ez, bueno, gure gauzak. Ondo pasatu duzule ematen du, ezta? Bai, izugarri jatorrak dira. Arrazi zenuen. Atxeden aldietan gehiago jolastu beharko genuke. Mutilek kirola egiten duten bezala. Ez dute kirola bakarrik egiten, Litroak ere egiten dituzte. Zer? Botilloia, ostiralean egingo dute bat eta gonbidatu egin gaituzte. Ja, ba nik ezagat joateko asmorik. Nola ez? Litroak egitea eta kirola oso antzekoak dira. Biak parkean egiten dira eta jendea txandala jantzita joaten da. Bazen klasera. Itxoin! Jota, zu ikasten. Ez, apunte guztia dauzkadan begira, besterik ez. Gorka sentitzen dut noraren kontuena. Markatu, sentsibilitatea ipurtzunan daukat. Bueno, nik izan izun lagunak izan gintezkela. Bai, baina ez zaio hitz egiten mutiloiari horrengo neskalagunaz. Zuk egin izan bazenit, lepoa moztuko nizun. Bueno, oraingoz ez daukazuk eskatzeko motiborik. Markatu, baina zuk nahi ez duzulako, Mutila parte zara. Kaixo, Kaixo? jasoak izuz egun gaur? Ez. Edo bai. Baina, itxoin, agian txiste txarren bat botako dizu. Gure urte horrena da. 14an ez alda. Ez, lehen musuaren urte horrena. Bueno, horregatik afaltzara gomendatuko zaitut. Primeran? Sentitzen dut ezin zarelako etorri. Baina ulertuko duzunez, plan erromantikoa da. Ez noski. Nik horre ez dut ikustekorik. Ez. Bakitxo orduan. Ondo pasa. Egun guztien izaiesten ibiltzea. Arrakasta hundiri gabe dirudinez. Zungo diazu behingoz. Ze, Festaren egunean enitzen alaitzekin egon. berdin zait. Egia esaten ari naiz. Bai, lehenengo aldia izango da. Zergatik etzenean esan hasieratik alaitzen mezu bazela. Ni ere zerretu daiteke. Zu? Arene mugikorra behiratu zenidan. Bai, bueno, barkatu. Nik ez du rasenien ez da zuregatik. Esan dit zure emanen nintzela, denbora guztian. Eta enitzela egon gelatik irten. Ze? Zergatik ez diezu esan komunera juntzinela? Durduri jarri naiz. Galde hor joluneko galdetu diate. Eta ez nuen nita susmatzerik. Zuk uste norbaitek hiltzuenaren susmoa dutela. Ba ez esan nire ondoren zinela eta enitzela irten. Ez ez. Usted nik irabaztetela.